Komplikazio gabe lehenen nahiko lan bagenun hemen egun terdi egingo nizun mai bat paguakin harinen bidenen gure apaiza idea honik ez dakar ene unai izu maiar peto munilakin itzegin beharko diat zu maiara bueltan bialtzeko Angel daukat izena eta berrogei urte Dabianzkit elizan Jose Maria Iberri bat zetorrela esan eta unai etorri zan gure unai ez dekain mutitxarra gauza honak ez badizkik bai hoixe bildukoak elizara zetoztik ene Jesus, Maria da Jose San Nikolasen parrokian
Berandu iritsia iztorrotxo, oide gizonan itxura, aspaldi ez zitzan etorriko, Elizaren ingurura, obra berriak egin dizkite. Pagatu jau Jesu Kristoren, aketako itzeura. Ikasi dilau egun handitan, arropak txukunak jazten, zapata beltzei lustreak hendu, eta pegatinak entzen. Nola guztoko aldapan inoiz, aldapan handirik ezten, sinesgarriak izan alde guai, baina danak ez du sinezten. Esa gaina
ipareizekoa. Erdizka. Doblata hiru. Ezkerta hiru. Erdizka. Jautzita hiru. Ezker. Eskuita hiru. Erdizka. Doblata. Eskuita ezker. Erdizka.
bukatu aurretik, emanaldia bukatu aurretik, koreografia batekin utziko zaituen. Arribigeko kideek esan diate, esklusiban eskainiko duela gaur koreografia hau, izane apirilak 21, hemen bertan emanaldi bat eskainiko dute, emanaldi berri bat, hortan da bizta buru belarri sartuta eta aurrera penkisa koreografia gau eskainiko digute hau. Eskainiko digute gau, barkatu. Beraz, behaiekin utziko zaituen, koreografiakin, Arribil dantza taldea! Ya, pues listo, Y ahora, gustako altzaizu egoko espektakulo hau. esa es la que esa. Gustako altzaizue! Lehen kaso gati nik uste gauten, udaran, korrituko ditugula plaza bat baino eta. Bai. Haniko ga. Oainen, hemen. Bai, kantino mazeatik eta gero. Nik pitxatuta, kate hor, bestetik uste noain baino. No, alkatia. Genia, kalkatia. Ondo, se tiene mucho pasta, Esan behar, anticipo hori eskatuko, 25.000 euro bakarik. Hasi, anticipo. Zer esan da, el gordo beste hori. Gara, esatezian, hor nire ginen, dieta, Momentu. O sea, 40 principales en radio, ¿no? Uno vete a... Zerkatzen hemen. A ver, ¿cómo te... Hau, última tecnología, ez da? A ver. Apaisa, gehatzen da.
Animación, dos matopo. 1, 2, 6 también. Uy, a buscar lo que la hay, Uy, alditzak, botonua. Horrela razio veremos. Hau, celebratu berrazio, bale? A ver, txai. Mandu bat azea, ba, hemen trastia. A ver, Doraemon ezea mate honek, a ver, zer da. Zuzketxak, sorpresa ito da. Ander, matazu errazan? Matazu errazan, mata azea, mata rataz. Aure, leku bizitik izan. Zuzkiak, txapela, olore. Jarri, hau zer den. Gara.